Esaten dutena, esaten dutela. Ia, neska mutilok, berri ona dakartzuet. Aste honegaitik aurrera eskolan, kirol eta musika tailerrez gain, bi tailer berri egongo dira. Margolaritza tailerra eta zeramika tailerra. Zeramika tailerra primeran! Beti izan dut gogoko. Erabaki bat hartu besterik enuen egin behar. Futbol taldean entrenatzea edo zeramika tailerrean modelatzea. Hene bada, Mikel zeramika tailerrean? Burutik jota dago, zeramika tailerrak neskentzat dira. Nire lagunek niri buruz esamezaka ari baziren ere, zeramika tailerrera joatea erabaki nuen. Benetan, nahi nuena zen. Baina haien kritikak geruta zorrotzagoak ziren. Mikelek talde aldatzea erabakiko ote du? Eta gona jantziko balu, ezin dut imaginatu. Arraz, arraroa da, nik nuke futbola ezeren truke aldatuko. Hala eta guztiz ere, egun batean lagunek nire eskoek buztinez egin zezaketena ikusi zutenean, niri buruzko esamezak erabat ezberdinak izan ziren. Ikusi alduzu Mikeleke lehenario paritu dio ni jargi ederra? Bai, oso garestia izan behar da. Etzaio euro bat ere kostatu, berak egin du zeramika tailerrean. Hau bai ez ustekoa? Zera bururatu zait? Ez duzu zeramika tailerrean izena emateko asmorik izango, ezta? Ez, gure futbol txapelketan pentsatzen, inaiz. Ez dut ulertzen. Ikusiko duzu. Eskolako futbol taldeak denetik zuen. Oso jokalari onak, oso entrenatzaile ona, irabazteko aukera onak, dena, uniformeak izan ezik. Josuri, zera bururatu zitzaion. Zeramikazko ilargi batzuk saltzen bazituzten, uniformeak erosteko dirua lortu ahal izango zuten. Zuek ilargiak egiten dituzu eta denon artean salduko ditugu. Amaren eguna hurbil dago gainera. Ez altzaizu ideia ona iruditzen? Hau ideia bikaina. Banekien ulertu zen nutela. Baina ezer baino lehen. Danik eta zuk zor didazuena ordaindu beharko didazue. Ezer zor dizu bala? Bai, barkamena eskatu behar didazue. Zeramika gogoko izateak ez du esan nahi neska izatea. Zuek esaten zenuten bezala. Barkatzeko eskatzen dizut. Barkatzen dizut, baina izozki bat erosten badidazu, merezituzu. Tira, guazen izozki baten bila.